2026ko alardeko kantinerak ari gara ezagutzen eta gaurkoan beste 3 kantinera ezagutuko ditugu. Gurekin dugu Danborradako kantinera. Eider, kaixo, zemoz? Kaixo, oso ondo. Puebloko kantinera, herriko kantinera. Kaixo, Elaia, zer moduz? Kaixo. Eta Ane, pasteleroseko kantinera, kaixo? Kaixo. Bueno, lehenik eta behin, zenbuz dijoaz lehenengo egun hauek, nola mazkitzue? Urduritasunarekin. Asko? Baina oso ondo, Content. Bai, bila. Bueno, urduritasuna sinisten oraindik pixka bat eta oso pozik, ilusioekin. Bai, arratsaldero gauzak egiten, denak gaude berdin. Bai. Eta baina bai, ilusioarekin, posarekin eta dena aurrera eramaten. Hautaketaren eguna nola izan zen? Zinagon etxean esperuan, jozuten timbrea, eta esan zian amak, Eider, ez duzu irekiko. Altxatu nintzen, jo nintzen atera, nintzen irekitzen poliki, atrankatu zen atia, nintzen hola behira, eta ikusi nun horatxa, emozionatu nintzen, ez duen esan ezer, ino nola. Eta hor zeuden portaleko jende guztiak. Zaten galdera eta listo. Aita mandua da? Bai, Danbor nagusia. Danbor nagusia da zorita, bueno, orduan topera biziko du berak ere, ez da? Polita da hori, aitarekin zoazen nian, beste kantineraren batek ere badu kapitain bera aita, orduan, bueno, urte berezia izango da askorentzat. Bai. Zure kasuan, herriko kantinera? Ni nintzen etxean lagunekin eta matxokin, ze azkena urduritasunarekin, matxokin nagian ja txokariamos pixkat, eta orduan torri zen lagunak lasaitza pixkat, eta entratu ginen mandoak etorri aurretik, eta orduan hasi ginen buiaka, oiuka, eta torri zen, eta ja, kriston ilusioekin santziaten laiatera, eta hor, urduri, baina kriston ilusioekin. Eta gero festa etxean, ez da? Bai, etxean, kuan, eta leku guztietan. Eta zure nola izan zen? Bai, nik nintzen urtero esera mesara, amunan mesara, eta gero ginen familia osoa zerbait hartzera, eta esan, jon amuna eta amakin etxera itxoitera. Eta espero, baina azkarrago iritsi ziren, eta hortzik aurrera ospatzera, eta egun super polita. Horatzen dut oso polita. Eta handik aurrera esan duzuen bezala, prestakizun guztiak etorriko zitzaizkizuen. Bai. Nola dira prestakizun horiek? Ez dakit, jantziarekin ikustearena, moñoa ez dakit jarri ez duten jada? Moñoa bai, trajeekin ez naiz ikusi, probatu dut, baina ez naiz ikusi, eta... Impactua? Pila bat. Bai, nik ikusi naiz denakin, trajeakin, moñoakin, botekin, eta kristo impactua bai. Bai, nire hartzen dut askardoan dena, nik horrendik ez naiz ikusi, segin behar naiz traje osoa, baina bueno, botekin ikusi nahi, superbolitak, moño eta boinakin ere, hasieratik eta baktada oso ondo. Pentsatzen dut, etxeko emakumeekin ibiliko zaretera prestakuntza guztiak egiten, ez da? Amaiz, zebaren bat akaso... Nire ama aterazen kantinera Irunen, orduan laguntzen ari dit, nire aizpa ere aterazen 2023an, hasi ditut biak, lantaran. Bai, eta holko asko ematen baita ere, ez da? Bai. Eta esate izute? Denbora guztian disfrutatzeko. Disfrutatzeko denbora guztian. Bai. Holkurik handiena. Azkar pasatzen delako dela, ez da? Bai. Elaia, eske duela gutxi izan zinen hautatua eta birazte azkar pasatzen guzik, ez da? Super. Eta zuri, alkuren batola, iguala ez da, pentsatzen dut. Berdina, disfrutatzea, argazkiak egiteko denbora osoan, momentu txorra hola, behintzak botak probatzen, argazki bat denekin, nagonekin hor, edo nor. Hori esan diate. Mogi gorrekin erresagoa da, bere garaian garretekin ez da nahi erresa, baina gaur egun zorionez, dana gorratzeko aukera badugu, ez da. Bai. Nola espero dituzuen txeguak? Laizterratoz? Ez da pentsatu, baina baditu gogoak. Orain ematit pixkat beldurra hola, baina, bueno, gero ja, ensaiatzen noan inan eta dena, pues... Ni ordore, azten nahi zor ja portuan, eta ja direkta jende osoakin, baina bueno. Ondo, gogotxu. Bai, eta handik aurrera ja, kaso hilaren 6an pentsatu daz, ezta? Nola espero dezuek kantineren egun hori? Gogo pila batekin. Ikusi izan duzu beste urteren batean, ibiltzen zinen hilaren 6an. Alduan tokian. Bai, leku korrik ez da, leku korrik emezera. Kantinerak ikusten atzetik. Jo, bai, kriston gogokin ze, orain arte izan da beti lagunekin hilak 6an, lagunekin kodrilaguna, eta aurten beste leku batetik ikusia eta barrutik, bai, nola den, gogokin. Eta zure kasuan nola espero? Nago pixkat ez pentsatzen, bueno, espentante, haber zer etortzen den, pasako super ondo denak elkar, zeidakoagu talde polita, así que... Bai, eta hilaren 8an nola espero zuen, nola hasiko da zuentzako hilaren 8 hori? Etxetik atetzen, kaleak utxik, Danborradakin. Oso intimo, ez da? Bai, dakadago kaleak jendeakin ikusteko, baina momentu hori ni bakarrik Danborradakin,
Pila bat. Nekasan torriko dian bila, eta igual kien espero duana, bueno, obviamente kale nagusia uste dutenek espero dugula pila bat momentu hori. Eta gero ere bila torriko dien momentua. Ze zakit inoiz ez dut ikusi ez zer orduan, pues, berezia, berria. Nire kaso datoz mandoak etxera eta beraiekin noa portoro, orduan momentu hori izango da polita, eta gero nik espero dut pila bat Guadalupe ere. Txoko, bueno, gustatzen zait pila bat, momentu gehiago familiantzata, eta gustatzen zait pila, orduan hori espero dut asko. Eta gero zeure kasuan, bakazu beste egun bat, beste bis moduko bat, ez da? Hilaren 10. Egun hori ere polita baita, ez da? Bai, oso polita. Gehiago familiarra ni juten naiz normalan nera amarekin ikustea. Eta, pues a ber, aurten ere desberdin, barrutik. Ba, disfrutatzera, topera, eskerrik asko etorri izanagatik eta zorionak hiruroi. Eskerrik asko. Mila esker.